gure hizkuntza da, etxeko hizkuntza, eta lagun batzuekin erabiltzen duguna, guztiekin ez, tamalez. Igual gazteleraz, igual bai, ez dakit zergatik, baina unibertsitatea gazteleraz egin nuen, eta horrek uste dut markatu ninduela pixkat. Baina Euskadi Irratian eta ETV baten lan eginda, gero eta erraztasun gehiago hartzen joan naiz. Baina egia da, hasiera batean, EITB-en sartu nintzenean gaztelerazan joera, hori mundu akademikoa gazteleraz egin nuelako nik uste. Beti abantailak, beti abantailak. Hizkuntza beti da, ikusi behar da, ateak irekitzen dizkizun tresna baten moduan, ez? Eta egia da, euskaraz erreportajeak egitea esfortzu handiago bat eskatzen duela esan dudanari. Protagonistak behar direlako, euskaraz bilatu behar direlako, baina euskararen alde egiten den lana ikaragarria da, eta horrek ere ematen du poztasuna handia, eta abantailak dira horiek, bai. Bai, atzerrian euskarak jakin mina pizten du, bai, eta galdetzen dizute nondik datorren, gaztelerarekin zer ikusirik duen edo ez, harrituta gelditzen dira esaten diezunean ez dauka zer ikusirik. Azalpenak eman behar dira, gure hizkuntzaren inguruan, bai. Eskerrak eman, egiten duten esfortzuagatik. Hori, eskerrak emango nizkieke, eta animo asko, posible delako euskaraz lan egin, bizi eta hitz egitea. Hoiei ere eskerrik asko esango nik, dudarik gabe, bai. Beraiei esker doain ikasi ahal izatea, ikaragarria da.